Zeko bederatzietarako eta gaur faktorian gonbidatu dugu Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusia. Otegi jauna, egunon. Egunon. Eta zorionak, jakin dugulako, berriz ere aitona egin zaituztela. Hola da, bizitza pasatzen dela, baina albistonak ere badira, bizitza honetan. Ondorengoei, Euskal Herria eta mundua hobe usteko itxaropenik badaukazu? Mundu hobea bizitzea tokatuko ote zaien baduzu itxaropenik? Babitu, beste egunean nire alderdikoa ez den pertsona batekin hitz egiten, nire adinekoa da pixkat nagusiagoa. Esaten zean, bizitza osoa borroka egin dugu beste mundu bat eraikitzearen alde, eta mundua gero eta kaskarrago dago, ez? Eta nik esaten nion, egia da mundua dagoen bezala kezkatzeko gauza asko dituela, baina nik usot esperantza zin dela galdu, ez? Nik esango nuke, Pepe Mujikak esaten zuen bezala, ez? Politikagintzak lortu behar du jendea zoriontsuago bizitzea eta bere nolabaiteko eskubide guztiak bermatuak edukitzea, ez? Eta uste dut esperantza zin daitekela galdu eta gehiago esango nuke. Nik uste dut Euskal Herrian bederen badirela aukerak beste motatako Euskal Herri bat amesteko eta egiteko. Eta nik labortuko nuke esaldi batean, ez? Eta da Euskal Herriak bere bizitzaren eta norbanakoen bizitzaren kontrola berreskuratu behar dugu. Gure bizitzaren kontrola eta Euskal Herriarena beste batzuen esku dago, eta uste du gure proiektu askatzailea dela, kontrola rekuperatzea, ez? Eta kontrola rekuperatze horretatik etorri behar da beste jendarte mota bat, beste Euskal Herri bat, eta nik animatu nahi dut jendea borrokatzera, antolatzera eta esperantza ukitzera, bestela mundua ikusten dugun bezala galbidera doa, ez. Arazoi ziurrenik banaka heldu behartzaile, soluzioak emateko, osasungintzari dagokion arazoa izan da azkenengo egunetan, eta izango da gaur arreta nagusi horietako bat. Osasun ituna lortzeko maila gaur elkartuko da, itxura guztien arabera azken batzarra izan daitekena, eta minutu gutxi barru goizeko 9:00 amaituko da epea, landu diren 24 hildo estrategiko hietako azken dokumentu horri, baietz ala ez esateko, ontzat ematen den ala ez esateko. 24 horietatik, baiezkoa, EH Bilduk zenbati emango dio? Nik dakidanez eta azkenengo datuak ez badita faiatzen, 11 baiezkoa emango genioke, 8 ezezkoa eta 5 hasten ditu egingo ginateke, ez? Beraz, 16 lantalde horietan 5 hasten dituko ginateke, 11 baiezkoa emango genioke, beste lehen arretan, adibide bat jartzagatik, eta 8 ezezkoa emango genioke. Alatere, nik baloren jarri nahi du gauza bat. Nik etxe honetan askotan azpimarratu dut, eta gainera apologia egin dut, nolabait ere arazoi denen artean, kasu honetan 3 probintzietan, eman bertzaiola nolabaiteko dinamika adostu baten bitartez mai baten inguruan denen artean, nik uste hori egin dela, 24 lantalde osatu dira, EH Bildu esan behar da, 24 taldeetan denetan egon dela, presente, denetan egin dituelak ekarpenak, eta aldu gera, adostasun batzuetara da, beste gauza batzuetan ez. Hortik aurrera, nik uste bozkatu behar direla banan-banan, eta jarraitu behar dela negoziatzen, eta gero parlamentuan, 3 probintzietan, badago aukerari bakoitza berea defendatzeko ez. Esan duzu, baiezkoa bozkatuko duzuen horien artean, dagoela lehen arretaren atalari dagokiona. Zeo bekuntza ikusten dituzu hor, badelako kezka sortzen duen osasungintza publikoaren barruan, kezka sortzen duen ataletako bat? Guk horretan ikusten duguna da, badela asmo bat, nolabait ere urratsak egiteko, eta zentzu horretan termino positiboetan baloratu dutean daudenak, ez? Ni ez naiz aditu bat gauza hauetan, baina uste dute gureek hori ikusi dutela badagola esfortzu bat eta alegin bat, ez? Beste kasu batzuetan ikusten ez dena, ez? Eta nik berriro esango nuke, ez? Nik uste dut metodoa baliogarria dela denen artea egitea. Badira gauza kurioso batzuk eta azpimarratu nahiko nukenak, ez? Eta da adibidez Confebask nor ordezkatzen du osasun publikoaren inguruko eztabaida batean. Zen eta Confebaskek 3 probintzietako omen enpresarioak ordezkatzen ditu. Esan behar da, Confebask ez dela demokratikoki hautatutako elkarte bat, enpresariek ez dute hautatzen demokratikoki hori, eta galera da, zertan eta zer ordezkatzen duen, eta gero, bigarren gauza bat, erreflexio bezala nahiko nuke, baki gaur gainera zuen azken saioa dela, baina gogoratzen zarete pandemia garaian zeintzuk txalotzen genituen balkoietan? Txalotzen genituen enpresa publikoko langileak.
enpresa publikoko langileak ordezkatzen dituzten sindikatu guztiek ez dute bat egiten, guk bat egiten ez dugun txostenekin. Eta beraz, alde batean gaude, txalotzen genituen langile horiek eta batzuk, eta beste aldean daude, beste batzuk Confebaskekin, ez? Nik uste hori nolabait ere laburpen bezala baliogarria dela. Lankidetza publiko-pribatuaren inguruko puntu horretan beraz ezezko izango da zuen botoa. Kontua da, hor eskuartean izan diren azken zirriborruek bai biltzen dutela lehentasuna ematea publikoari, zerbitzua baliabide publiko eta propio bidez emateari lehentasuna ematea, eta gainera helburu gisa jarrita egungo eunekoa ez gainditzea. Aste hontan bertan, osasun sailburuak zeuri gogoratu dizu, elkarrizketa batean esan zenuela, hori ala baldin bazen, baietz egingo zenutela, bozkatuko zenutela honen alde. Eta ez dut uste nik hori alakorik esan dueni, baina hola baldin bada agian aukertu nintzen, ero ez dakat buruan hori esan nuen. Galdera egin zizuten elkarrizketa batean, Radio Euskadin egin zizuten elkarrizketa batean, osasun sailburuak esan zuela ez dela gehiagora joango egungo eunekoa, eta hori biltzen denez espero zuela zuen baiezkoa. Hori da aste honetan elkarrizketa batean berriz esan duela. Nola nahi, osasun sailetik diotena da, privatizatzea aipatzen denean kontuan hartu behar dena dela askotan fundazioen esku uzten direla zerbitzu batzuk, Gurutze Gorriaren esku, edota Aspaze bezalako gaixoen familiartekoen zerbitzuen esku, zerbitzu jakin batzuk emateko. Zuek uste duzue horiek guztiak zuzenean publikotik kudea daitezkela? Nik uste hor trampatxo bat egiten dula eta nik uste nabarmena dela, ez. Guk ez dugu hirugarren sektoreari buruz hitz egiten. Hirugarren sektoreak ez du lan egiten etekin ekonomikoak ateratzeko. Confebask bai. Hirugarren sektorea ez dago maietan, kuriosoki. Ez daude ordezkatuak, ez daude present. Orduan, nik uste hor egiten den planteamendua eta markoa nolabait ere ez dela zuzena. Hirugarren sektorean lan egiten du etekin ekonomikoa atera gabe. Confebasken helburua da negozioa egitea, beste zerbitzu publikoak izan beharko liratezken hainbat esparrokin, ez? Eta uste dut hor dagoela nolabaiteko eztabaida gakoa nire ustez, ez? Oda, guk eta hau bere garaian zaintza eremuan ere gauza bera plantatu genuen, ez? Euskal Herria Bildurentzat, ezkerreko ikuspuntu batetik, ero ikuspuntu sozialista batetik, esan dezakegu, uste dugu badirela oso eskubide funtsezkoak direnak, ezin direnak ez merkatuaren eskutzi, eta ez etekin ekonomikoaren inguruan antolatu. Eta hemen gakoa porcentaian jartzen balin badere hori da, hau da. Guk egiten dugun erreflexioa da, jendeak baditu eskubide funtsezkoak, kasu honetan 3 probintzietako euskaldunak. Eskubide horiek administrazio publikak bete behar ditu eta bermatu egin behar ditu. Eta guk eskubide horiek betetzeko etekin ekonomiko pribatua hortikanpo jartzen dugu. Eta uste dut filosofikoki hau dela guretzat funtsezko eztabaida bat. Guk uste dugu etxe bizitzan, osasungintzan, hezkuntzan eta barrean etekin ekonomikoak kanpo gelditu behar dela. Gobernutik eta bereziki Eusko Alderdi Jeltzaletik leporatu izan dizuete hainbat gaietan, bai aurrekontuei dagokienez, bai zerga erreformaren eztabaida egon zenean, akordioetarako konpromisoa hartzeko unea iristen denean bertigoa izaten duzuela. Kasu honetan horrelakorik badago, alegia, badago zuen partetik kalkulu politikorik osakidetzan egon daitezken hobekuntzak Jaurlaritzak kapitalizatzeko kezkarekin bat datozenak? Egia esaten baldin badizut guk ez ditugu kalkulak horrela egiten, ez? Gogoratu nahi dut, beste adibidez azken aurrekontuetan Bizkaiko Aldundian eta Arabako Aldundian akordioak egin genula, eta Gasteizko udalean ere bai. Orduan, guk akordioak askotarikoak eta askorekin egiten ditugu. Udal desente kudeatzen ditugu eta akordioak ditugu Alderdi Sozialistarekin, Eusko Alderdi Jeltzalearekin, mundu guztiarekin. Hemen badago mantra bat egin nahi dena, ez? Eta hori hasten da nolabait ere narratiba batekin bere garaian hezkuntzan gertatutakoarekin, ez? Eske guk hezkuntzan PNV-rekin akordio bat geneukan. Eta Alderdi Sozialistak hankaz gora jarri zuen. Horregatik etzen akordiorik egon. Guk bai ikusten dugu etxe bizitza politikan adibidez orain egin den planteamendua gu ez gaude ados,
Batzu pentsatzen dute etxe bizitza librea gehiago eginda, konstruktorak etekin gehiago ukiko dituztela, eta horrek nolabait ere etxe bizitza babestua ere gehiago egongo dela. Gu ez daude ados horrekin. Berriro goaz gauza berera, eta da etxe bizitza eskubide bat da jendearentzat, bai, bermatu behar da, bai. Zer da importanteagoa, hori bermatzea, ero norbaitzu ez dugu esaten ez dutela etekin ekonomiko atera behar, Baina esan nahi dut, zer dago balantzaren nolabait ere erdian, etekin ekonomikoa, ero jendearen eskubidea. Guk ez dakagu inongo bertigorik, orain, guk ez dakagu arazorik ez esateko, ero bai ez esateko, beti esaten dugu gauza bera, afera da, zein da edukia. Edukia guk uste baldin badugu gona dela Euskal Herriarentzat, kasu honetan 3 probintziarentzat, baiezkoa esan dugu, ikusten badugu ezezkoa, esan behar dugula, zintzoki esango dugu, eta azalduko dugu zergaitik ez. Osasun mailaren azkenengo bilera hau dator, Imanol Pradalesen jaurlaritza honek urtebete bete duenean. Urtebetearen ze balantze egiten duzu ezue? Guk uste dugu, eta ez gera nolabait ere, respeto guztiarekin esan nahi dugu ez, iragarpen asko, legislatura hasi zen itunetiko bat aldarrikatzen, ez dakigu non gelditu den, marketing operazio handiak daude, gauza asko nolabait ere azaldu egiten dira prensan, telebistan eta bar, baina uste dugu jendearen sensazioak direla bat, gauzak ez dira konpontzen ari denbora behar dut ere, bai? Gobernu horrek ez du egitasmoa mankomun bat, nik uste dut urte batean ikusi direla ze ezberdintasun daude omen sozioak direnen artean, orain euskararekin gertatuko da, funtzio publikoaren legean, beraz, bere garaian estabilidadearen aldeko apustuaz eta estabilidade asko mintzatu zen estabilidadea bertzera 3 probintzietan eta 3 aldundietan eta bat, ikusten dena da, ez dagoela gobernu bat osatua sendoa dena egitasmo batekin, ez? Askotan esan dudet, ez da abertzalea eta ez da sozialista, ez? Biak neutralizatu egiten dira, ez? Abertzale bide bat hasten denean, bere garen hezkuntzan hasi zen bezala, eta ez zen abertzalea izan, baizik eta hezkuntza nolabait ere, eta hezkuntzaren esparruan behar zirela gauza batzuk bermatu, alderdi sozialistak betoa jarrizun. Eta orain hezkuntza publikoaren legean, segurazki betoa jarriko du, eta horrela doa, zorun nik esango nuke, egitasmo garbirik gabeko gobernu bat, iragarpen asko egiten dituna, baina momentuz gauza gutxi konpondu dituna. Datozen eztabaiden artean, aipatu duzun bezala enplegu publikoaren legearen erreforma bat dator, euskara eskakizunak blindatzeko asmoarekin, zuek proposamen bat aurkeztua daukazue, EAJak pasaden astean aurkeztu zuen beste bat, PSerekin akordiorik lortu ez, eta bere kabuz, aste honetan bertan Markel Olanok mikrofono horretan bertan esan duena izan da, zuekin lehenago gai honi buruz hitz egiten hasita zegoela, eta ez duzuela pazientziarik izan denok batera zerbait aurkezteko eta zuen kabuz aurkeztu duzuela. Nola nahi ere, aurkeztutakoak aurkeztuta, orain ikusten duzue gai honetan elkar ulertzeko oinarririk? Nik uste dut momentu honetan 2 proposamen daudela, eta berriro goaz funtseskoak diren edo eztabaidagakoak diren gauzei, ez? Izugarria da 2025ean kasu honetan 3 probintzietan, Euskal Herriaren zati honetan, eztabaide izatea euskaldunak gure administrazio publikoarekin euskaraz mintzatu gaitezke bai ero ez. Eta niretzat izugarria da ikustea 2025ean badirela juge batzuk esaten dutenak ezetz. Orduan, eztabaidagakoa da euskaldunak Euskal Herrian, kasu honetan 3 probintzietan, eskubidea daukagu euskaraz bizitzeko eta euskaraz harremantzeko eta euskaraz gure administrazio publikoa bai. Hori administrazio publikoa behartu behar da, hori bermatzera. Eta guk horregatik egin dugu. Pazientzia, ez, gu egon gera zain, zer ikusten genuen, nolabait ere, bide hori aman komunian egin behartzela, baina epea bukatu da, guk esaten genuena, azkenean egin genuen reflexio izan duzen. Ikusita zeraso maila dagoen judikaturaren partetik eta bar, hemen hau martxan jarri behar da. Afera da, 3 probintzia hauetan, ja ez dut esaten Nafarroa garaian, bermatuko dugu jendeak euskaraz nahi balin badu bere administrazioarekin hitz egin normala denez, porque eztabaida hauek bakarrik euskaldunak artean egiten ditugu. Espainolak ez dituztalako eztabaidarik egiten, frantsesak ere ez, italiarrak ere. Euskaldunak badaukagu 2 hizkuntza ofizial, bat euskara da. Nik eskubide guztia daukate, juteko udal batetara, ertzantza etxera,
polizia foralena, ez dakin horarena, euskaraz mintzatzeko. Orduan, hori bermatuko dugu bai ala ez, eta hori da galdera. Entzunio Markel Olanoi esaten, oraindik enpoderatu behar direla alderdiaren barruan, eta beraz, Euskal Herria askatzeko jaio zen alderdi batean, Euskal Herria estadu izateko jaio zen alderdi batean, 2025an oraindik ez dago garbi euskararen inguruan zein motatako posizio hartu behar den. Nik uste dut hori nik harritu egiten ez horrekin. Lan urte honetan, osasun mailak ardatz handia edo zentralitate handia hartu duen bezala, orain segurtasunari heldu nahi dio Jaurlaritzak, desberdina izango da metodologia, hasiko da foro batekin, eta gero eskualdekako lanketak egingo dira, segurtasun integralari buruzko gogoeta egiteko, ikusten duzu badagoela horren premia? Nik uste dut, beitu, nik adin bat badaukat eta badakat kultura politiko konkretu bat, nik beti errebindikatu nahi sozialista bezala, marxista bezala, eta nik uste dut kontuan hartu behar dugula ze iraultza mota eman du den, eta noraino iraultza horrek errealitatearen percepzioa aldatu duen. Gu bere garaian esaten genuen, hemen badira balintza objektiboa eta balintza subjektiboak, ez? Orain nik uste dut hirugarren bat badagola, eta da autopercepzioaren errealitate bat. Jendeak sare sozialetik, eta beste motatako iturri batzuetatik, bizigaren egoera historiko honetan egia zer den, gezurra zer den, dena dago salantzan, ez? Eta gezur bate funtzionatzen du egi bezala, eta egi bate funtzionatu dezake gezur bat bezala. Orduan, nik uste dut jendearen percepzioan badago arazo bat. Eta hori ezin da izkutatu. Badago percepzioa, eta percepzioa da inseguridad handiagoa dela momentu honetan. Eta guk horren inguruan aspaldidanik beti planteatu dugu hildo bat, ez? Eta da, Euskal Herriak, Euskal Komunitateak, baditu arau batzuk, gu gure buruari emanda batzuk, beste batzuk inposatuak, baina badaukagu komunitate zentzu bat, pertenentzia zentzu bat, komunitate nazional bat osatzen dugunaren zentzu bat. Eta gainera, jendarte oso aurrerakoia eta balore aurrerakoiekin uste dut osatu dugula pixkanaka gure komunitate hori, ez? Eta horretan badaude gauza batzuk guretzat nahastu behar ez direna. Guk ez dugu sekula nahastuko seguridadea eta emigrazioa. Uste dugu hori kaltegarria dela. Horrek ekartzen dituelako ondorio batzuk seguraski ez direnako oso onak, baina garbi dagoena da Euskaldunak eta Euskal Herritarrak eta mundu osokoak bezala, baina Euskaldunak kasu honetan eskubidea daukagula, nolabait ere, seguridade arloetan, segurtasun hori sentiarazteko. Zer esanik ez emakumeak, eta bar. Eta horri nola egiten zaio horre? Egiten zaio horre arauak mantenduz, eta zentzu horretan nik beti defendatu dut mikrofonetan ere jarrera antisozialak nola ere konbatitu egin behar direla, baina ez dira nahastu behar emigrazioarekin gure ustez. Aste honetan bertan, Hernanin izandako gertakariek jarri dute izpidea, borroka puntual baten ondoren jarrera arrazista nabarmenekin lintxamentu saiakerak izan direla, hori salatu dute herriko hainbat elkartek, udalak berak ere bai. Mezu arrazista horiek jarrera baztertzaileak somatu dituzu zuen eremu politikotik gertu? Edo zuen eremu politikoak izan daitezken jendeen artean. Eta oso gertu dauden pertsonen inguruan, ez? Eta horrek kezkapuntu bat ere ematen du, ez? Hemen trasladatzen dira mezu oso simpleak, baina alde askotan trasladatzen dira, eta alde ezberdinetan trasladatzen dira mezu simpleak, ez? Badago percepzio bat, eta percepzio hori nolabait ere elikatu eginda, baina lehenengo galderara bueltatzen ez? Guk amesten dugun eta eraikin nahi dugun komunitate nazionala errepublika euskaldun horretan nola ikusten ditugu gauza hori. Guk betidanik defendatu dugu euskalduna dela hemen lan eta bizi den pertsona oro, eta euskalduna izan nahi duna, eta egingo nuke bigarren erreflexio bat, eta da, eta komunitate honetan araua daude. Eta arauak hausten dutenekin, nolabait ere, hor erantzun herritar bat ez, erantzun instituzional bat egon behar da. Eta zentzu horretan, guk horren aldekoak gera. Giza eskubideak defendatuz, eta baina erantzuna egon behar da. Hau da, jendeak, langilegoak, auzo herritarrak badute eskubidea bizitzeko jaietan, bizitzeko bere bizitza arruntean, segurtasun minimo batekin. Hor asko azpimarratuko nituzke beste 2-3 gauza, ez? Bata da, zer esanik ez emakumeak, ez? Emakumeak eskubidea eduki behar dute bizitzeko libre eta sigurtasunean, baina 2 erreflexio nituzke. Gauza hauek askotan gertatzen dira ordu txikitan, bai? Non
bueno, badakigu ze konsumo mailak dauden, eta bi, gauza horiek beti gertatzen dira gizonenen artean. Ez? Ez dira gertatzen emakumeen artean, normalean, ez? Orduan, nik uste dut erreflexio asko zere integral bat egin behar dela, ziurtasuna zer den, eta ziurtasunaren inguruan nolabait ere posizio aurrerakoi euskaldun integratzaile baten aldeko apustua egiten. Baina, berriro dio, jarrera antisozialak konbatitu egiten dira. Aste honetan epaitegitatik ere gai eta albiste bat baino gehiago etorri dira, berehala galdetuko dizut amnistia legearen inguruan konstituzionalak emandako ebazpenaz, baina horren aurretik galdetu nahi dizut kalera auzian, akordioa izan da, akordioa lortu dute auzipetuek eta akusazioek auzitegi nazionalean, eta aitortu dute auzipetuek etako biktimak humilatu izana ongi etorriak antolatu zituztenean. Espetxea saiesteko estrategia bat izan da, akordio lortzea, edo benetan egin den gogoeta baten ondorioa Ezker Abertzalearen baita? Nik uste dut, lehenik eta behin uste dut, akordio egin dutenei galetu beharko zitzaiela, ez? Baina horre gertatzen dena da, badagola, guretzat oso ilogikoa dena da, gauden alturara urte honetan, oraindik epaiketak egotea audientzia nazionalan gauza hoengatik. Osea, irutzen zaigu, hau, honek ez duela, badu logika politiko bat, ez? Eta batzuk rekreatu nahi dutela iragana gaurko egunetan, ez? Nik uste dut, alde batetik, pertsonalki, seguraski, beraiek pentsatuko dute, agian bestek horrela sentitzen balin badute, hori nolabait ere errespetuz ikusi behar dela, baina gero badakizu nolabait ere alako akordioak egiten dira oso kontestu zehatz batean, ez? Eta da, egiten duzu akordioak kartzela arazoaz, oso ekitatiboa eta oso orekatua ez da akordio hori, ez? Baina nik uste bietako reflexioa badagola. Amnistia legeari dagokionez, konstituzioaren baitakoa dela esan du konstituzionalak, ze puntutaraino izango da mugarri? Zertan aldatuko du Kataluniako prozesaren ondorengo testu ingurua, eta nola baldintzatu dezake prozesu burujabe baterako bidea? Nik uste dut alde batetik, beti defendatu izan dugu delitua etzegoela, ez? Hau da, azken finean, prozesuak egiten duen gauza bakarra da, herri bati hitza ematea eta urna jartzea eta barez. Momentu honetan konstituzionalak esan du hori legezkoa dela, ez? Kontrakoa esango balu ere gu defendatuko genuke amnistia. Hau da, guretzat konstituzionalaren iritzia ez da nolabait ere erabakigarria, baina kasu honetan, bat gatoz esan duenarekin, ez? Nik uste dut honek etapa bat oraindik ez duela amaitzen, zeren eta oraindik badira ondorio batzuk ez direnak erresolbitzen, eta hor badago Tribunal Gorena nolabait ere beste fase batean, ez? Tribunal Gorenak bere garaian, nik uste kontuan hartu behar dela eta jendeak erreflexioa bain beharko lukela, ez? Bere garaian Espainiar Batasun sakratua zalantzan zegonean, bai Euskal Herrian, kasu honetan Katalunian, batzuk pentsatu zuten estatu sakonean politikak ez zuela nolabait ere horri erantzuten behartzen indarrarekin, testosteronarekin esango nuke. Eta orduan batzuk bere buruari misio historiko bat eman diote. Espainiar judikatura garbi, Guardia Zibilak eta bar. Eta da, Espainiar Batasuna beraie defendatuko dute. Eta gertatzen ari den gauza asko ulertu behar dira estatu sakon horren nolabaiteko estrategia batean, ez? Jendea gogoratu behar du Aznarrek esandakoa. Egin dezakenak egin dezala, hitz egin dezakenak hitz egin dezala. Eta hori zer da? Nolabait ere erregimena berreskuratzeko estrategia bat, ez? Buru jabetza prozesuetarako bideak orain zertan geratzen dira. Esate baterako hemengo autogobernua eguneratzeko irekita dituzuen kontaktu, negoziazio, diskretu horiek zertan dira, eta horiek Madrilen erantzun positibo bat izan dezaten, testu inguru politikoak ze aukera ematen ditu. Nik uste dut ikusi behar dugu lau perspektiba historikoarekin, ez? Guk ikusten dugu fase historiko bat bukatu dela, orain egia da testu inguru politikoa oso aldakorra dela munduan eta Estado Espainolean zer esanik ez gertatutzen ari diren hainbat gauzen inguruan, baina euskaldunok lehen aipatu dugu Euskal Errepublika, nola amesten dugun herri hau, nik uste dut gure buruari galdera bat egin behar digula, ez? Hau da, noizarte egongo gera babesik gabe, eta noizarte Madrilen, Parisen hartuko dituzte guk hartu beharreko erabakiak. Hau da, nire mezua nolabait ere hau izan nahiko nuke, ez? Noiz rekuperatuko dugu gure kontrola?
noiz errekuperatuko dugu bizitza politiko, sozial eta bakoitzaren kontrola garai honetan. Eta uste dugu, garai honek ere bigarren erreflexio batetara eman behar gaituela, ez? Hau nik uste dut esan dudala, baina esplikatu behar dugu zerraitik eran independentistak. Azalpen gehiago behar dugu, hau da. Kontua da, refleksio hortatik arago, erabaki zehatzei dagokionez, edota marko juridikoaren aldaketari dagokionez, ze aukera erreal dauden urratsoiek emateko, ezta? Osea, Sánchezek momentu hontan daukan panorama izan da, urratsak egiteko tarterik badauka, edo agian hau da kontzesioak lortzeko unea? Nik ez nuke horrela planteatuko, hau da, niretzat ez da ona, Espainiar Estaduan gauzak mugitzea nola baitere gehiengo parlamentare bat behar delako. Niretzat zergatik hori oso volatila da. Eta horrek ez dio erantzuten erreflexio sakon bati. Guk erreflexio sakonaren aldekoak gera beti. Eta erreflexioa hau da. Guk uste dugu etapa bat nola baitere bukatu egin dela Espainiar Estaduan, termino historikoetan, termino politikoetan, eta baita ere gobernu honen inguruan, ez? Eta da, orain arte besteak txarragoa direla esatearekin, nola baita ere, bazegoen koltsoi bat, hori bukatu egin da. Orain martxan jarri behar dena da, guk askotan errebindikatuko duguna, apaltasun guztiarekin, eta da, egitasmo politiko, demokratiko, plurinazional baten aldeko apustu garbi egin behar da. Eta hori da aukeran ere ustez momentu honetan. Eta legealdi honi ikusten diozu horri egin alizateko ibilbiderik? Nik uste dut ikusi behar da, zer gertatzen den, porque egunero sorpresa batekin orditzen gara, ez? Baina ez diot legealdeari beste zentzurik ikusten. Hau da, legealdi hau, eta ni ez nago kezkatuta Sánchezekin, ez legealdi honekin, nik perspektiba historikoarekin eta nire herriarekin nago kezkatua. Eta uste dut egitasmo hori ez bada martxan jartzen, gauzak asko zelduko dela. Uste dut momentu historikoa dela hori egiteko. Kontua da, legealdi honen ibilbidea amaitze baldin bada, ez alda ia segurua eskuinaren ziklo badatorrela. Seguraski bai, baina hori ere ez dago esaterik, ez? Baina horregatik lehengo galderara bueltatu egiten naiz, ez? Eta da, eta euskaldunok beraz kondenatua gaude, beste gobernu bat etortzen baldin bada, eta irakurri dugu ponentzia politikoa, Alderdi Popularrarena, badakigu zer datorren. Baina nik uste dut bista pixkat altxatu eta epe erdi luzera ikusi behar dela, ez? Ezinbestekoa izango da, Euskal Herriaren naziotasuna onartzea, ezinbestekoa izango da gu gure herria beste marko juridiko politiko batekin babestea, eta hori etorriko da orain ero geroago, baina nik uste dut historiaren nolabaiteko bidea horti dijoala, eta uste dut euskaldunak nolabait ere kezkaz bai, baina esperantzak ikusi behar dugula hori. Zer danekin harreman politikoa izan dakoa zara? Ze puntutara sorpresa eragin dizu honek guztiak? Sekulakoa, zeren eta nik ez nuke sekulan pentsatuko alakorik, ikusteko dago egia denero ez, baina ematen du zantzu guztien arabera hori horrela izan dela, ero gauza batzuk horrela izan direla ez. Iruditzen zait, alde batetik lehen independentismo ikuspuntu batetik erantzun dut, zer espero dezakegu Espainiar Estadutik. Baina nik gauza bat esan nahi dute, korrupzioa estrukturala da regimen horretan. Osea, korrupzioa egonda PP-rekin, PSOE-rekin eta barrarekin, ez? Baina pertsona bezala, iruditzen zain ni oso eskerrekoa naiz, oso PP mujikista naiz, oso allendista naiz, eta iruditzen zait eskerrak baduela arazo bat, eta da, guk eredua, ez bagera, jendeak ez digu barkatuko arrazoiarekin. Eskubia beste gauza batzuk egin ditzazke. Baina guk ezin dugu esan beste mundu bat posible dela, beste Euskal Herri bat posible dela, eta ni oso harro nago Euskal Herria Bilduk 0 kaso korrupzio dituelako. Eta halako gauzak egitea zen, eta lehen aipatu dugu etekin ekonomikoaren inguruko erreflexioa. Eskubiarentzat, dirua da zentroan dagona, etekin ekonomikoentzat. Sozialista garen ontzat, ero ezkerrekoentzat, jendarta eta jendea da zentroan dagona. Baina zuk zure egunerokotasunan hori ez baduzu frogatzen, ez diozu kalte egiten zure buruari, baizik eta gure proiektu askatzaileari, eta guretzat hori oso mingarria da. Horregatik guk gutxienez saiatzen gera,
eta lortu ere bai, gure inguruan zero korrupzio kasu egotea, eta uste dut hori eredu izatea dela, honestidadea dela, baina ez da merito bat, eske gu ezkerrekoa gera, eta gu honratuak izan nahi dugu, eta jendeari esaten digunean proiektu askatzaile bat daukagula eredu izan nahi dugu. Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. 9 berri dira.